Europako kultura hiriburu izendatu zen Donostia 2016. Urterako eta hainbat ospakizun eratu ziren horren ildotik. Euskaltzaindiak ere bere ekarpena egin nahi izan zuen eta ekarpen hori euskararen historia soziala izeneko proiektuaren ildotik bideratu zen. Zer esango genuke? Batetik kultura aberastasuna, aniztasuna eta amankomuneko hainbat ezaugarri dituela Europak menderik mende bere baitan izanik, eta hori azpimarratzea izan zela gure lanaren puntuetako bat, beti ere Europako kultura eta hizkuntza horienganako errespetua, bultzatu nahirik, eta nolabait ere beren artean, Europako hiztunen artean nolabaiteko elkartze giroa indartzeko asmoarekin. Hori horrela egin zen eta Donostiako hizkuntzen historia soziala bideratu dugu. Lan horrek ekarri duen kontuetako bat izan da, hemen izan diren hizkuntzen eta orain direnen aniztasuna agirian jartzea, hizkuntza bakoitzak espazio soziofuntzional desberdinetan izan duen lekua, indarra eta nolabaiteko zabaltasuna azpimarratuz. Gure lan hau aurrera eramateko, ohikoak ditugun konstruktu teorikoak erabili ditugu oinarri-oinarrian. Batetik, urte luzez landu eta argitara eman dugun eredu metodologikoa, hori nabarmen erabili dugu batez ere Lionelek eta biok lan hau argitara emateko aurrelanetan, eta bestetik horren barruan Donostiako hizkuntzen nagusitasun moldaera nabarmen erabili eta nolabait ere ustiatu dugu. Hori gauza berria da, orain arte ez zen halakorik egin, guk dakigula hemen gure artean. Eta azkenik esango nuke bertako hiztunen lehengo eta oraingo tipologia desberdinak definitu ditugu. Hori izan da nire ustez lan honek eskaintzen duen ekarpena bere muga eta hobekizun behar guztiekin batera. Liburu honetan Donostiako euskararen historia soziala lantzen dugu. Historia soziala oso garrantzitsua da, azken finean jakin behar dugu nondik gatozen, jakiteko zer garen gaur egun, eta etorkizuna aurre ikusteko. Iraganean eraginkorrak ziren aldagaiak, aldatu diren gauzak eta jakin baldin badakigu, jakingo dugu etorkizuna eraikitzeko, nahi dugun etorkizuna, euskararentzat nahi dugun etorkizuna eraikitzeko zer egin behar dugun, zer landu behar dugun, eta abar. Orduan gure helburua izan da Donostiarrei eta Donostian plangintza egiten dutenei tresna bat ematea, plangintza orain arte zer gertatu den jakiteko maila soziolinguistikoari dagokionez. Orduan alde batetik aztertu dugu 18. Mendearen bukaeran egoera soziolinguistikoa nolakoa zen eta gaur egun nolakoa da. Edo 21. Mendearen hasieran nolakoa da egoera soziolinguistikoa eta bilakaera nolakoa izan zen. Nola pasa garen egoera erabat euskaldun batetik, hori bai, Europako giroan ainguratuta, Europako hizkuntzak ezagutzen zirela, gaur egungo egoera diferente batera. Alde batzutatik euskarak indartu egin da, eta beste alde batzutatik ahuldu egin da. Lanaren koordinazioa eraman dugu Mikel Zalbide eta biok, eta lanean parte hartu dute Juan Madariaga, Koldo Larrañaga eta Soziolinguistika klusterretik Olatz Altuna eta Maialen Inarrak. Orduan ikuspuntuak oso anitzak dira, historialari batzuk parte hartu dute eta soziolinguista eta batzuk. Helburua izan da, ikerketa bat egitea, Donostian 18 mende
mende osoan eta 19. mende hasieran, ze hizkuntzak erabiltzen zian eta ezagutzen zian. Eta, bueno, noski euskararen garrantzia azpimarratzen, baina baita beste hizkuntz batzuk erabiltzen zian eta orduan horrek kasu pixkat eitia behar. Bueno, euskara 18. mendea eta isisa 19. mende bukaraino, 3. Gerra Karlistaraino, presentzia nagusia eukan Donostian. Badauzkagu datu batzuk, Ladislau Velasco eta beste ikertzaile batzuk egiten dabe, ikerketatxo batzuek oso hurbilketa dira, ez dira oso zehatzak, baina naiz eta hori badaukagu datu batzuk eta Gipuzkoan eta Donostia barne 94 ezagutzen eben euskara. Beste gauza bada erabilera. Erabilera oso zehaztuta zegoen mail sozialaren arabera. Klase menperatuak danak erabiltzen eben euskara, baina eske elebakarrak zian. Osea, euneko altu baten, oso altu baten, demagun euneko 60, euneko 70, elebakarrak zian. Bai, beste klase agintarietan hori bai, elebidunak zian, elebidunak, hiru eledunak, batzuk latina edo frantsesa edo beste hizkuntza bat, gaztelania eta euskaratik aparte, eta erabiltzen eben normalian gaztelania erabiltzen eben, euren artean. Baina euren morroiak, euren arrantzaleekin eta klase arruntarekin derrior erabiltzen eben euskara. Ez zegoen besterik. Horregatik, badago gauza oso garrantzitsua eta da elebakartasun maila neurtzia, saiatzia, porque baldintzatzen eben harreman guztiak, gaur egun moduan. Gaur egun pasatzen da, igual badauz lau euskaldun berba egiten euskeraz, sartzen da erdeldun bat, jazta. Naiz eta bestiak elebiduna izan, pasatzen dira bestera, elebakarraren hizkuntzara. Bai, garai horretan gauza bera pasatzen zen, pero alderantziz. Elebakarrak zian euskaldunak. Eta orduan baldintzatzen eben erabilera. Artikulu honetan, Donostiako 21. mende hasierako egoera soziolinguistikoa aztertu dugu. Baliatu dugun metodologia, Euskaltzaindiak euskararen historia sozialan sortutako metodologia da. Hori horrela, 9 jardungune aztertu ditugu, administrazioa, lan mundua, lagun artea, aisialdia eta bar, eta 5 dimentsioa aztertu dira. Hizkuntzaren erabilera, gaitasuna, hizkuntzaren barne osaera, jarrera, iritziak eta jokamoldeen multzoa eta gizartearen egitura orokorra. Jardungune eta dimensio guzti hauetan ez ditugu datuak eskuratu. Aipatu behar da, ez da berariaz datu bilketarik egin, baizik eta eskura genituen iturri estatistikoak eta datu kuantitatiboak erabili ditugu. Azterketa deskriptiboa izan da, eta azterketa eremuari dagokionez, 18. mendean Donostiak barne hartzen zituen eremuak ere aztertu dira. Zehazki, Astigarraga eta Pasaiako San Pedro ere garai horretan Donostia barne biltzen zituen eta 3 eremu horiek aztertu dira. Bai, ondorioak labur aipatuta, nabarmenduko genuke dimentsioen arabera batetik gaitasunari dagokionez, 3 eremu hauetan, herritarren ia erdiak euskaraz badaki, erabilerari dagokionez, gehiengoak ia bai lagun artean, bai eremu informalean, aisialdian, gehiengoak ia beti erderaz aritzen da. Hizkuntza osaerari dagokionez, azken urtetan hedatu da hizkuntza alternantziaren fenomenoa, alegia norbanakoak bere mintza jardunean
tartekatzea bai euskara eta bai gaztelania, batez ere belaunaldi gazteetan gertatzen da hau. Gizartearen egiturari dagokionez, ikusi dugu eremu informalean euskararen erabilera urriagoa da eremu formalean baino, eremu formalean euskara gehiago erabiltzen da, adibide gisa, hezkuntza arloan, ikasleak gelabarruan euskara gehiago hitz egiten du jolastokian baino, bere adinkideekin modu espontaneoan edo informalean dagoenean, edo merkataritzan, establezimenduetan, saltzailea bezeroakin ari danean euskararen erabilera altuagoa da bere lankideekin, merkataria beraien artean ari direnean baino, edo kultura arloan esan dezakegu udalak antolatutako jardueretan euskararen presentzia handiagoa da beste erakundeek antolatzen dituzten ekimenetan baino. Eta bosgarren dimentsioari dagokionez, iritziak, jarrerak, nabarmentzekoa da, gehiengoak euskararen aldeko edo oso aldeko jarrera adierazten duela. Jakina, geroztik, artikulua idatzi ondoren, datu berriak baditugu, datu hauek ere eguneratu daitezke, eta diagnosi xeago bat nahi izatera, eguneratu beharko genituzke datu hauek.